Kaixo, Miena Urmea benaiz, eta hau da, 7 orduak liburua. Zer da liburu hau? Izatez, narrazio liburu bat da, hainbat azpinarrazio biltzen dituena, eta baita zenbait kopla sorta ere. Liburu hau irakurtzeko magiaren kristala ipini behar da begietan. Fantasiazko elementuak, gure tradizioari egindako keinuak, eta simbolo eta arketipo unibertsalak agertzen direlako. Tituluari dagokionez, 7 orduak metafora bat da, edo hobeto esateko bakoitzaren bizitzaren metonimia. Eta bizitza hori bide batekin edo ibai batekin konpara daitekeena bizitzeko behar den ekipajea edo tresna hitza da, mintzoa. Hori guzti hori esplikatzeko hitzaurre bat eta hitzatze bat egin dizkiot liburuari. Espero dut irakurleak bide izango ditudala liburu honetan.